Horretarako, biktimen elkarteak Madrilen izan dira eta hainbat Euskal Senatariren esker ona jaso dute. Haien presioa ezinbestekoa izan delako legea egin ahal izateko. EAJko Nerea Edo eta EH Bilduko Idurre Bideguren senatariek gogorarazi dutenez, atzo hartutako legearen lehen urratsa Eusko Legebiltzarrak egin zuen funtsa aztertzeko lantalde bat eratu zuenean. Eusko Legebiltzarrak 2016ko urrian egin zien lehen aldiz eskaera Espainiako Gorteei. Así que hay una responsabilidad pública de dar respuesta y compensar el daño, porque faltó prevención y faltó acción protectora. Y no podemos olvidar que el amianto sigue entre nosotros. Y ahora corresponde su retirada, pero esta debe ser en condiciones, porque si no vamos a generar más víctimas aún. Esto no se puede consentir. Esta proposición de ley, que crea un fondo de compensación para las víctimas del amianto, llega por fin a la última fase de su tramitación gracias al trabajo incansable y a la perseverancia de muchas personas que en esta carrera de obstáculos no han tirado la toalla. Por tanto, es un día histórico, porque es la primera vez que se aprueba una ley por iniciativa de un Parlamento autonómico, y es un día histórico porque se hará por fin justicia y paliaremos el daño de muchas víctimas. Bestaldetik, Espainiako gobernuak zenbait neurri fiskal iragarri zituen joan den astean, horien artean aberastasun handien gaineko zerga eta sozietate zerga. Neurri horiek ez dute eraginik izango Hego Euskal Herrian, baina hala ere erreforma fiskalaren eztabaida piztu da. Erreforma fiskala eskatu die horrian ELAK Jaurlaritzako lehendakariari Inigo Urkulluri eta Nafarroako lehendakariari Maria Txibiteri. Enpresek sozietateen gaineko zergen gutxienez 25% ordaintzea exigitu du sindikatuak. Michel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusia. Oso erra xulertzen da, guk esan dugu, enpresen gaineko zergan tipo minimo bat jarri berdela, 25%. Zer esatego funtsian hor? Orain, ematen ari den errealitatea zein da, enpresa gehienek, inoizko etekin handienak lortzen ari dela. Hori eskatzen dugu, 4 eurotatik bat behintzat bideratzea zergetara. Lan gatazketan berriz, Bizkaiko metalgintzan lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta patronalen elkartea. Dagoeneko 12 batzar eduki dituzte bi aldeek, baina sindikatuen esanetan patronalak ez du borondaterik negoziatzeko, negoziazioa blokeatu baitu. Joan den astean bildu ziren azkeneko eta patronalak proposamen berririk ez zuela eman ohartarazi zuten sindikatuek. Egoera horrela, gehiengo sindikalak grebara deitu ditu Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak, urriaren 27rako, 28rako eta azaroaren 2rako Iratxe Azkuelak sindikatuko Industria Federazioko arduraduna. Sektoreko sekulako inflazio tasak eta lan karga handia jasaten ari gara. Enpresek inflazioaren kostuak beren produktuetan aplikatu dituzte. Horrek eragin dezakeen kaltea minimizatuz. Feben aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Hori dela eta, negoziazio mailan gehiengoa dugun sindikatuok, Bizkaiko metalaren sektorean 3 greba egun berri deitu ditugu. Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia eta egungo eurodiputatuak Europako Parlamentuan salatu du ostegun honetan ERC eta Juntzeko parlamentariekin batera Citizen Lab zentroa apirilean agerian jarri zuen Pegasus softwarearekin egindako espioitza. Horren egiazkotasuna zalantzan jarri dute PPko kideek. Esto ha afectado a nuestras vidas, a nuestra libertad de acción política. Hablamos de forma diferente. Dedicamos muchos esfuerzos a intentar protegernos, nos sentimos amenazados, violados en nuestros derechos y en nuestra intimidad. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeek uste dute funtsezkoa dela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan osasun publikoaren lege bat izatea, baina ez dute babestu Eusko Jaurlaritzak ondu duen proiektua. Atzo ekin zioten osasun publikoaren lege egitasmoa Eusko Legebiltzarrean tramitatzeari eta Gotzone Sagardui osasun sailburuak proiektuaren nondik norakoak azaldu zituen batzordean. Han azaldu zuten taldeek euren jarrera. Oposizioaren iritziz arauak zehaztasuna falta du eta hainbat esparrutan hutsuneak ere bai. Lege egitasmoari buruzko zalantzak agertu zituen Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak eta Inigo Martínez Zatón Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkideak hainbat gabezia antzeman zituztelako. Lege egitasmoaren inguruan jarrera kritikoa agertu zuten, baina akordiorako atea ez zuten itxi eta iragarri zuten egitasmoa hobetzeko ekarpenak egingo zituztela. PPren ordezkariak
ez zuen batzordean parte hartu. Sagarduik azaldu zuenez, legearen bitartez, osasun sistematik haratago zabaldu nahi dute osasun publikoaren kudeak eta gizartearen premiei erantzun eraginkorra eta integrala emateko. Goiz honetan sailburuak argitu du osasun saila lehen arretan betetzeko zailak diren lanpostuetarako besteak beste landa eremukoak pizgarriak pentsatzen eta lantzen ari direla. Gainera profesionalentzat erakargarrienak direnak martxan jartzeko prest agertu da. Arreta beti izan da lehentasuna guretzako, legegintzaldi honetako estrategian ere horrela batua dago hasiera batetik, ez da orain berri datorren gaian. 2019an bat zegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin. Hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik eta ea, estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Legebiltzar taldeen txandan kritika egin zizkioten lege egitasmoari, Bilduren ustez zehaztasuna falta du proiektuaren edukiari erreparatuta, ez baitago argi zer arautu nahi duen osasun publikoa ala osasun publikoaren zerbitzuak, eta antzera lege egitasmo orokorregia dela salatu zuen Elkarrekin Podemosek. Alderdiak ez dira atzo aurkeztutakoari kritika egiten dioten bakarrak. Gurean esaterako Amaia Maior Satxe Erizainen sindikatuko kideak egin du lege egitasmoaren balorazioa. Berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina guk ikusten duguna da gabeziak daukala legitasmo honek. Satze proposamenak egin ditugu, 30tik gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara gerri egiteko, eta horre azalduko ditugu gure proposamenak. Egiturazko neurriak sustatzeko hitzarmen bat proposatu du Bildu. Koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik egungo egoeraren analisi orokor bat egin du ondokoei erreferentzia egin da. Ukrainiako gerraren ondorioei, joera autoritario eta neofasisten gorakadari eta atarian dagoen atzeraldi ekonomikoari, hala uste du eskema zaharrak atzean utzi eta erronka berriei erantzuteko egiturazko neurriak hartzeko garaia dela. Modu honetan koalizio subiranistak 10 puntuko ongizate hitzarmena aurkeztu du zerbitzu publikoen degradazioari eta desparekotasun sozialen gorakadari aurre egiteko. Aurkezpenean gizarte itun handi baten alde egin dute. Ongizate ituna planteatzen dugunean, filosofia horrekin egiten dugu planteamendua. Neurri paliatiboak bai, neurri estrukturalak ere bai, berandu goazelako. Horregaitik eta bukatzeko, esaten ari garena da gaur planteatzen dugun hau Euskal Estatu itun batetarako proposamena da. Jendea babesteko, gehiengo sozialak babesteko. Eta zentzu horretan, egiten dugun proposamena herriari egiten zaion proposamen bada. Herriarekin egiteko, nahi dutenekin egiteko. Guztion onerako den itun bat proposatzen dugu Euskal Herri luze zabalean. Ez bakarrik 3 probintzietan, Euskal Herri luze zabalean. Krisi ekosozialen inguruko jardunaldiak amaituta ekotopaketak behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikora agertu dira. Hori hala, hurrengo urratsa mugimendu sozial bat sortzea izango da eta horretarako urriaren 22an batzeko deia luzatu dute. Juan Gorostidi ekotopaketako kidea da. Orain arteko topaketa bultzatu duen hori abiapuntu bat izan da. Eta posible izan da eta holako arrakasta izan du baitare lau lurraldetako personak elkartu gehalako, adin ezberdinetako personak eta sensibilidade ezberdinetako personak elkartu gehalako, baino helburu garbi batekin, ez? Eta da, gure lekuetako, bailaretako, lurraldetako problematikaz gain, badaukagu zerbait egitekoa, antolatzekoa eta bultzatzekoa Euskal Herri mailan.
Eta lerroburuekin bukatzeko Euskararen festa garrantzitsua den Nafarroa Oinez jaialdia ospatzeko gutxi falta da. Aurten Tafallan egingo dute eta Iruñean eman dute goiz honetan egitarauaren berri. Urriaren 16an ospatuko du Tafallako Garces de los Fallos ikastolak bere laugarren oinetza. Programazioaren berri eman dute gaur prentsaurreko batean eta bertan adierazi dutenez, berrikuntzen artean larunbatetik hasiko den programa oso eta anitz bat prestatu dute. Tafallako ikastolak mende erdia bete du, eta oinez honen leloak gogoratzen duen bezala, gure erdialde maitean euskara ereiten jarraitu nahi dugu. Azken hilabeteetan askotan egin dugu amets urriaren 16arekin. Gure ametsetan ilusioaren eta guztiok berriro euskararen alde elkartzearen ideia gisa ageri den eguna da. Era horretan, egun goinez aurrekoen antzeran antolatu dugu. Eta horregatik, urriaren 16an, Tafallak beso zabalik eginen die harrera Euskal Herri osotik hurbilduko diren lagun guztiei. Gabon, 4 eguneko lan astea gero eta gehiago edatzen ari da munduan. Hala, lan malgua lanaren eta bizitza pertsonalaren arteko orek handiagoa albidetuko duena eta osasun mentala izango dira datozen urteetan enpresek eta lan merkatuak izango dituzten erronka nagusietako bi. Paradigma tradizionala zalantzan dagoen unean gaude, pandemiak ere eragindu hori eta 4 eguneko lan astea ezarriko balitz, epe motzean antzemango genituzkeen ondorioez galdetu diogu gaur gurean Julen Bollain ekonomistari eguerdian, entzun. Beno, aipatu dugu ezta, lan eguneko lan astea, ezarri dutela Britainian dian, prozesu piloto batean, proba bat da momentuz, baina ez dakit, zitzuk izango litzateke epe motzean, antzemango genituzkeen ondorioak ura hementxe ere ezarriz gero? Bai, proiektu piloto bat inda, eta beste toki batzutan bebai inda, adibidez, nik dakiala Jaenen enpresa bat intzeban hemen bebai Andaluzian, ez? Eta, bueno, ikusi dana da, ondorio onak izan ditxula bere baitan, ez? Produktibitatea igo da, naiz eta neri produktibitatea buruz, hainbeste hitzein gustau ez, baina egisa da, horrelako zer zabaldu nahi dugunean, honi buruz ere hitzein behar dela, ez? Ez da berdina, enpresa teknologiko baten 4 eguneko jardunaldia jartzea, edo fabrika fordista tipiko baten, ez? Orduan, gauzak bere testu inguruan jarri biadiaz, eta hitz egiten dugunean, hau zabaltzeari buruz, testu inguru ezberdinak ere kontutan izan behar dugu, hemen dagoen aniztasuna, ez? Baina, batipat, ekarri alditxudan ondorioak, izan aldiaz, pertsonangan, logikamente ikusi da, lan ordu jardunaldi murrizketa osasunerako, bai fisikorako, bai mentalerako onurak dituela, nola ez, kontziliaziorako ere onurak izan ditzake, lehen komentatzen zan maian, ez, Belgikan indana logikamente kontziliaziorako ez dau balio, eta kontziliazioaren kontra jongo litzateke, de hecho, ez? Eta gero, lan merkatuan, bebai, desenpleguarekiko eragin bat izango zuken, ze azkenian lan jardunaldia murrizten baldin badugu pertsona gehiago sartu aldiaz lan merkatura lan postu batekin, ez? Beraz, nik uste aldage guztia kontutan izan behar diazela, baina kontutan izan behar dugu bebai, eta hau importantia da, enpresa guztietan lan jardunaldiaren murrizketa soldata murriztu barik zaila izan daitekela aurrera eramatea. Enpresa guztiak ez dakate produktibitate berdina, ez dakate margen berdinak, eta orduan batzutan hori kontutan izan beharko litzateke. Orduan nik uste dut bebai, beste neurri batzuk joan beharko litzatekelaz, lan jardunaldiaren murrizketarekin batera, guzti honi, guzti hau modu bateo bestian orekatzeko. Bizitza duinak izateko, eta beste eredu batzuei posiblei buruz ere hitz egiterako orduan ere, bada beste proposamen bat, zu ere nahiko aditua zarena horretan horixe da, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta ezartzearena. Nola aldatuko litzateke gure bizitza ura ezarriko balitz? Azkenean baldintzarik gabeko oinarrizko errenta bat edo, oinarrizko errenta bat simplemente ezartzeak, bi helburu ditu alde batetik, pobrezia desagertzea, pobreziarekin amaitzea, azkenean da, pertsona orori, guztioi, pertsona garen einean, pobrezia eta lasaren berdina den diru kantitate bat emotia, gizarte eskubide bat moduan, osasuna edo hezkuntzak moduan,
eta bestalde pertsonoi askatasun maila handiagoak emotia. Adibidez, lan merkatuan, hitz egiten ari garena. Bueno, pertsona bat orain diru sarrerarik ez dituen lan merkatura joeten baldin bada, eta enplegu bat eskaintzen baldin badiote, pertsona hori benetan librea da, askea da enplegu hori onartzeko edo ez onartzeko. Bueno, diru sarrerak berdin badituzu jateko, berogailua ordaintzeko, ura ordaintzeko, argindarra ordaintzeko, etzea libre. Azkenean, negoziazio botere askoz handiago bat du enpresarioak kasu honetan, eta langileak onartu behar dago ez dakalako beste ezer. Orduan, oinarrizko errenta batek emongo liguke aukera hori, ezetz esateko aukera hori, ez? Normalian, baldintza duinak ez dituzten lanpostuak bere baldintzat hobetu beharko lituzkete, pertsonak euren lanpostutan lortu nahi baldin badituzte. Bestela, lanpostu horiek ez zian beteko, jendiak bere behar izanak edo behar basikoak jada bermatuta dituelako. Eta aberatsen eta pobren arteko arrakala horretan ere eraginik izango luke oinarrizko errentak? Bai, azken finean, oinarrizko errenta askotan hitz egiten da ezkerreko oinarrizko errenta, eskumako oinarrizko errenta, jakiteko oinarrizko errenta bat progresiboa da, neokontserbadoria da, galdetu beharko genuke gure buruei nola finantzatzen dugun oinarrizko errenta hori. Zentzu progresibo, ikuspuntu progresibo batetik, oinarrizko errenta zerga erreforma baten bidez finantzatuko genuke. Hau da, aberatsana den 20% zerga gehiago ordainduko dituzte, eta aberatsana, o estriktuki aberatsana ez den 80% onuradun irtengo zan termino monetarioetan. Eta hau azaltzeo, termino monetarioetan zenik usteot, eta empirikoki eta akademikoki jada ziurtatu da, gero eta desberdintasun gutxio gizarte baten ikuspuntu ekonomikoetatik, prosperidade ikuspuntu batetik bebai hobeto doala, ez? Beraz, oinarrizko errenta bat, azken finean zerga reforma bat izango zen, aberastasunaren banak eta ekarriko luke modu baten edo bestian, eta lortuko genuke, gure desberdintasun maila asko jeistea, eta gizarte berdinago bateruntz, eta desiragarriagoa den, hola esateko, gizarte bateruntz abiatzea. Langatazketan berriz aipatu dugu Bizkaiko metalgintzan 3 greba egun deitu dituzte LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK, CNT eta CGT sindikatuek negoziazio mailaren 60% ordezkatzen dutelarik, elak 40% ordezkatzen du eta orain gutxi deialdiarekin bat egin arren ez du gehiengo sindikalarekin protestara joko. Bizkaiko metalgintzako 50.000 langile grebara deitu dituzte sindikatuek. Egun lan hitzarmena negoziatzen daude FBen patronalarekin, baina gehiengo sindikalak patronalaren negoziatzeko borondate eza salatu du. Momentu honetan negoziazioa blokeatuta dagoela edo inkluso negoziazioa ez dela hasi. FBen mahaira itzuli da aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Uste dute gainera patronalak aurkeztutako proposamenak lan baldintzetan atzera pausoak dakarrela. Bere proposamenean punto gehienak regresiboak direla, atzera pausuak direla. Planteatzen diguna da, orain arte lortutako eskubide batzuk okertzea. Eta horren truke eskaintzen diguna da soldata igoera oso eskazak eta KPI-rekin ez daukate inolako loturarik. Bizkaiko metalgintzan 3 greba egun deitu dituzte LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK, CNT eta CGT sindikatuek. Negoziazio mailaren 60% ordezkatzen dute. Elak berriz mailaren 40% ordezkatzen du eta deialdiarekin bat egin arren gehiengo sindikalak eta elak bakoitzak beraldetik grebara deitu dituzte beharginak. Haustura sindikalaz galdetu dio Amaika telebistak helari. Nik ezakite haustura deitzak gehiagietan. Nik uste dut gehiagi dela, zeren azkenean organizazio guztiak goaz greba eta greba prestatuko dugu. Guk ere, elatik berrezten dugu voluntadea eta gogoa beste sindikatuekin hartu momena eta lanketa egiteko, baina bete ere guztu dugu hor edukei buruz hitz egin behar dugula. Patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu gainera, greba gehiago aurreikusten dituzte. 3 greba egun eta hauek ez badagoela akordiorik, argi daukagu grebak deitzen jarraituko dugula. Hortik aurrera, orain zentratuko garena izango da 3 greba hauek ateratzen eta gero ikusiko dugu zer gertatuko den. Elak alaber Bizkaiko metalgintzan greba mugagabea deitzeren alde egin du. Dugula salto kualitatibo bat behar genuela grebetan eta hori da guk ere orain uste duguna, ez?
Nafarroan ostalaritzak eta saltokiek itzalaldi bat antzestu dute Iruñeko estafeta kalean energiaren prezioaren igoerari buruz arreta dei bat izateko asmoarekin. Horrela, hainbat urtez jasaten ari diren egoera larri azpimarratu nahi izan dute. Bart izan da Iruñeko estafeta kaleko ostalari eta dendariek beren establezimenduen argiak itzali dituzte eta kalera irten dira kandelak zeramatzatela ekimena babestu duten beste ostalariekin batera. Lerroburuetan esan bezala, Maia Maior Satxe sindikatuko bozeramailea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Bere esanetan, berri ona da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak osasun publikoaren legea izatea, hala ere dio proposamenak gabezi handiak dituela hainbat arlotan, buru osasunerako erizaina, espetxeetako osasuna edota eskolako erizainari dagokionez esaterako. Berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina guk ikusten duguna da gabeziak daukala lege egitasmo honek. Esatze proposamenak egin ditugu, 30 gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara agerraldi bat egiteko eta horre azalduko ditugu gure proposamenak. Ikusten duguna da kontu garrantzitsu batzuk lege egitasmo honetatik kanpo geratu direla, hala nola osasun mentaleko erizain irudia, edo espetxeko osasuna ez da sartzen eta aurreko zirriborroan bazegoen, eta eskolako erizaina ere irudia ez da sartzen lege egitasmo honetan, eta gure ustez aukera galtzen da Eusko Jaurlaritzak osasun eskolako legearen zabaltzeko aukera. Aurreko legea 1982ko bada eta oso murriztua da lege hori, eta gure ustez hori zabaltzeko aukera galtzen da momentu honetan, baina gure proposamenak azalduko diegu legebiltzarkidei ea aldaketaren bat sartzea lortzen dugun. Familia medikuak eta pediatrak ere falta direla azalatu du. Zentzu horretan, Eusko Jaurlaritzari eskatu dio sindikatuekin hitz egin dezala langileen lan baldintzen buruzko erabakiak hartu baino lehen, eta Maiorrek ezinbestekotzat jo du behin-behinekotasun tasa jaistea prekarietatearekin zein gaixoen kalitatearekin zerikusi zuzena duelako. Era berean Maiorrek salatu du gaur egun Osakidetzan dagoen erizain ratioa ez dela nahikoa herritarrak ondo hartatzeko. Ikusten dugu osasun publikoaren sistemaren ardatz nagusia profesionalak dira. Profesional batzuen gabezia dugu Osakidetzan, hala nola familiako medikoak, pediatrak, baina gure lanbidean ere badaude gabezia pandemiatik baino lehen. Bere momentuan emaginen eta osasun mentaleko erizainen gabezia nabaritzen ginen uda oporretan betetzeko, eta ikusi dugu azken bolada honetan ere erizainen falta izugarria daukagula, eta nabaritzen da urtean hilabete batzuetan batez ere udako oporrak ordezkatzekotan, eta gauza bera gertatzen da Gabonetan edo Asto Santuan.
Hori horrek ekartzen ditu eragin batzuk, ezta? Alde batetik erizainen gainkarga. Eta lehen arretako mailan adibidez oso dotorea da, ezta? Pazienten kopurua oso altua da, eta ikusten dugu momentu honetan Osakidetzan daukagun ratioa ez da nahikoa gizartea ondo hartatzeko. Guk nahi dugu, estatu mailan Satzek eskatu du herri lege egitea erizainen kopurua handitzeko, eta 1000 biztanle bakoitzeko erizain ratioa egokia izateko arlo guztietan. Eta ikusten dugu momentu honetan Europako Batasunean 8,8 ratioa daukagu erizain 1000 biztanle bakoitzeko, eta Osakidetzan adibidez 4,8. Era berean Osakidetzari eskatu dio oinarrizko eskubideak berma ditzala eta sinatutako hitzarmenak bete ditzala. Horrez gain salatu du erizainak eta emaginak diskriminatzen ari dela Osakidetza. Etzen diogu Osakidetzari gauza, funtsezko eskubideak errespetatzea, eta sinatzen dituzten hitzarmenak betetzea. Eta gainera guk pentsatzen dugu momentu honetan Osakidetzak erizainak eta emaginak diskriminatzen ari dela. Eta ikusten da, epaitegietatik jasotzen ari diren epaiak, ezta? Alde batetik, zuk aipatu duzu moduan, grebaren eskubidea, ikusi dugu, azken hilabeteotan izan ditugun grebetan, ikusi dugu, gutxieneko zerbitzuak abusiboak izan direla, eta arrazoia eman digu epaiak, eta gehien kezkatzen zaiguna da, beste kontua bada erizainen eta emaginen diskriminazioa. Ikusten ari gara momentu honetan profesionalen gabeziaren ondorioz, erizainei eta emaginei bere atsedenak murriztea eskatzen ari dietela Osakidetzak eta Osasun Sailak, eta gero hori gertatzean ez zaizki aplikatzen beste kolektiboei aplikatzen dizkien konpentsazio neurriak, eta hori diskriminazio zuzena da, eta horren kontra borrokatzen ari gara Satzetik. Epaiak eman digu arrazoia, eta hildo horretatik joango gara eta jarraituko du. Lan gatazkez Araban LAB sindikatuak protesta egin du goiz honetan Gasteizen bertan hezkuntzaren legearen aurre proiektua salatzeko. Sindikatuak zehaztasunak eskatu ditu zentroen betekizunei dagokienez. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurre proiektua aurkeztu zuen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, LAB sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Guk aurkeztu ditugu Eusko Jaurlaritzari aurkeztu dizkiogu olako ekarpen batzuk legearekiko, eta mobilizazioen bidez ere egingo ditugun aldarrikapenak datozen asteetan. Aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen zirriborro horrek ez du jasotzen hezkuntza eskumen osoak eskuratzeko ambiziorik, ez du egiten inolako planteamendu eurik gaur egun hitzarrita dagoen hezkuntza sistema duala gainditzeko, ez du egiten euskalduntze prozesuan benetako jauzia planteatzeko, orduan ez du egiten inolako definiziorik, eta ez ditu langileon beharrak eta eskariak aintzat hartzen. Beste sindikatuei dagokienez, Esteilazek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza pribatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du.
Bizkaiko erresidentzietako langileek urrian deitutako 3. eta azken greba eguna izan dute. Gaur grebalariek Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean egin dute kontzentrazioa. Guztira 9 greba egun izan dira patronalek asistentziaren kalitatea hobetzeari eta langileen lan baldintzak hobetzeari uko egin ziotenetik. Zaintza eredu baten aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Baitzea, patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi daukagu. Prioriza el negocio. Europako 44 herrialdetako estatuburuek eta gobernuburuek topaketa dute ostegunean Pragan izan dute jada. Europar erkidego politikoa izenekoaren lehen goi bilera izan da. Batzarrean, Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak asteazkenean egindako proposamena eztabaidatu du, alegia gasaren prezioa mugatzeko ibilbide horri berria ezarri behar den ala ez. Europar Batasuneko estatuburuez eta gobernuburuez gain, Balkanetako 6 herrialdetako ordezkariak joan dira Albania, Ipar Mazedonia, Kosovo, Serbia, Bosnia-Herzegovina eta Montenegro, baita Erresuma Batuko, Norvegiako, Suitzako, Islandiako eta Liechtensteingoa ere. Ukraina eta Moldavia ere izan dira hautagai estatusa baitute, bai eta Georgia, Armenia eta Azerbaijan ere aurreikuspena da Ukrainiako presidentea Zelenskik modu telematikoan parte hartzea. Gai zaldatuta, abortuaren aurkako kontzentrazioak itzuli dira Euskal Kliniken aurrera legez debekatuta. Egon arren duela hilabete batzutatik ona, lege berri batek espresuki debekatzen ditu horrelako elkarretaratzeak klinika horietara joaten diren emakumeen eta haien profesionalen aurkako jazarpen modutzat hartzen baitira. Hala ere, asteon istilu nahikoa izan dira Gasteizko Askabide Klinikan. Nerea Garziak kontatuko digu. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazta azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek, jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten klinika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Claro, gure harridurako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten, eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian. Emakume bat, eta datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Denon garaipen bat izan da, osake zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen horrexatu, ez gaituzko patean utziko, hau jazue, hemen jarraituko dugu. Zora horreka feminista! Krisi ekosozialen inguruko jardunaldiak amaituta, ekotopaketak behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikor agertu dira. Kuantitatiboki eta kualitatiboki arrakastatsuak izan direla azpimarratu dute eta aurreikusitako helburuak bete dituzte, elkar saretzen joatea, jende berria erakartzea eta krisi ekosoziala agendaren erdigunean jartzeko urrats bat ematea besteak beste. Hori hala, hurrengo urratsa mugimendu sozial bat sortzea izango da eta horretarako urriaren 22an batzeko deia luzatu dute.
Ekotopaketak Portugaleteko jardunaldiei agur esan da, behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikor agertu dira antolatzaileak. Kuantitatiboki eta kualitatiboki arrakastatsuak izan direla esan digu Juan Gorostidi antolatzaileak. Kantitate aldetik jende asko, 500 inguru persona eta gero jende motaren aldetik ere oso gustora, gaztea gehienak, emakume gehienak ez daki, baina erdila bai gutxinez, eta orduan alde horretatik gure beldurrak edo usatu dira. Ez da belaunaldi bateko erakusle izan, ez da oso sesgatua gizon emakumeen aldetik, eta orduan oso pozik lehenengo olako orokortasun horretan, ez? Mai inguru eztabaida eta antolatuak izan diren ekitaldi ezberdinetan jende andana bildu zen. Energia eta parte hartze handia sumatzaz gain eztabaida biziak eta anitza sortu ziren, ikuspegi eraikitzaile batetik. Alde batetik larritasunaren egoeraz aiginen, baina bestaldetik etzegon etxipen sensazio horik. Bada aurreikusitako helburuak bete ditu ekotopaketak, elkar saretzen joatea, jende berria erakartzea eta krisi ekosoziala agendaren erdigunen jartzeko urrats bat ematea besteak beste. Nahi duguna da eragile sozial politiko guztiek hartu dezaten krisi hau duen neurrian. Hau da, alderdi politiko guztiek, sindikatuek, eragile sozialek badute gai hau bere agendetan, baino ez guk uste dugun bezala. Ekotopaketen beste helburuetako bat tresna ekologistaren beharra hausnartza zen. Bide horretan iragan igandean 100 pertsonatik gorako asanblada ireki bat egin zuten, eta ekotopaketetik urrengo pausu sendo batekin ateratzez aritu ziren, dinamika edo kanpaina berri bat sortzeaz. Horri jarraiki urrengo urratsa izango da nola antolatu eta nola bideratu indar hori, behar hori urrengo hilabeteetan dinamika bat, agenda bat eta adostasun batzuk bilatze aldera, ez? Horretarako urriaren 22ko bigarren asanblada antolatute ekotopaketetan azpimarratutako helburuei forma ematen jarraitzeko eta erabaki zehatzagoak hartzeko. Bestaldetik, Zaldibarko Luiziaren aurretik eta ostean, Jaurlaritzak Europako legedia bete duela ebatzi du Europako batzordeak. Azken honek dio ez duela lege austerik ikusi eta Eusko Jaurlaritzaren jokaera babestu du. Gainera Arantxa Tapia sailburuak adierazi du Berter Recycling enpresak 2018ko egonkortasun ikerketa bat ezkutatu ziola Jaurlaritzari. Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inungo lege austerikan, hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak. Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean, hala nola zabortegiaren inguruan eta Ermua eta Eibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta zabortegiaren inguruko ingurumen laginak eta analiziak egiteko.
Testuinguru honetan nabarmentzekoa da Europako batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Axut eta arte drama antzerki taldeek sortutako hondamendia obra pandemia eta Zaldibarko zabortegiaren hondamendi bikoitzetik abiatzen da 2020ko otsailetik 2022ko otsailera arteko kontakizuna eginez. Zuzeneko musikaz, bideoz eta dantzaz osatutako ikuskizuna da eta urriaren 14an Luuson Lapurdin estreinatuko dute, baina Euskal Herri osoan lotu dituzte emanaldiak urte amaierara bitartean. Bai. Zatozte? Ja, bidean da. Baina bidea luzea da. Pakito Lujanbiokia 30 urte egin zituen kartzelan, Amaiur Iragik 19 urte ditu eta aita kartzelan zuen. Jaio zenean Ibon Garatek anaia galdu zuen, bisita baten bueltan hil baitzen eta Inaxio Oiarzabal sareko kidea da, 4 horien testigantza jasotzen du naizen ia amaiera ikusentzunezko erreportajeak. Sakabanaketaren eta urruntze politikaren amaieraren atarian egon gaitezkela eta horri begira ondu dute. Lana aste honetan aktualitatean izango da gainera, sarek mobilizazio eguna antolatu baitu larunbat honetarako Donostian. Euskal presoen sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen autoestripu auki bat. Edadeko jendia gelditu da bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, 3. graduan beharko luketenak, 2. graduan ja baimenekin egon beharko liratezkenak, eta bueno, naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez? Udalbitzak sustatutako Geuretik sortuak kulturekimenaren lehen edizioa amaitu da eta balantze positiboa egin dute antolatzaileek. Sormen beka egonaldi artistikoa eta emanaldi zirkuitua bere baitan hartzen zituen egitasmo honek 5 zinemagile, 5 antzerki konpainia eta 16 idazle izan ditu protagonista horiek euren lana garatzeko aukera izan dute 39 udalerritan. Ez daukagu momentuz pieza hau, beraz, aurrera jarraituko dugu, izan ere, mezu matxisten aurkako erakusketa feminista inauguratu dute Gasteizen, bertako gizonezko komunetan egindako esku hartze artistiko eta feminista ezagutzeko aukera izango dugu. Ania Saenz, Leburuaga eta Carolina Matos artistek komunetako hormak ilustratu dituzte, pertsona batzuek instalazioetan egindako mezu matxisten aurrean erantzun giza.
2022ko maiatzaren 4 izaera matxistako pintadak agertu ziren Salburuako gizarte etxeko kafetegiaren ondoan dauden gizonezkoen komunetan. Zentroko garbiketa zerbitzua saiatu zen produktu desberdinekin ezabatzen, baina ezinezkoa izan zen, beraz, kartelak jarri ziren eskumore baten gainean errespetua hitza irakur zedin. Lehenengo pausoa izan zen ezabatzea, hori da normalean, burua etortzen zaizun, haulako zerbait agertzen denean, baina nola ja funtzionatzen ez zuenez, esan genuen, zerbait daukagu esateko horren inguruan. Hala ere, kartelak desagertzen joan ziren, eta berritzen joan ziren mezu berriekin, mezu matxistekin hain zuzen ere. Horregatik guztiagatik Ania Sainz de Buruaga eta Carolina Matos artistei eskatu zieten konpontzea. Ez iziltzea eta ez ibiltzea estaltzen olako mikromatxismoak agertzen direnean. Esatea batez ere, azke, nahikoa dela eta ez gaudela prest olakorik onartzeko. Bien artean gizonezkoen komunetako hormak ilustratu zituzten. Manga Amoreren 16. edizioa ospatuko da urriaren 14 eta 16 bitartean, egitarau zabala izango du, adin guztientzako pertsonentzat zuzenduta egongo da eta mangaren edo animearen zaleak eta ez hain sutsuak bilduko ditu. Mangamore manga eta anime jaialdia bueltan da Zornotzera aurten Mangamoren 16. edizioa ospatuko da urriaren 14 eta 16 bitartean. Eta, ematen dugu batxo hasi ingela, baina 16 urte zaraba gara, eta Mangamore programa hemen daukogu. Egitarau zabala, egitarau oparoa izango du gainera Mangamorek adin guztiako pertsonentzat zuzenduta egongo dena. Izan ere mangaren edo animearen zaleak eta ez hain zutzuak biltzen ditu. Manga munduaz haratago, Mangamorek adin eta familia guztietara iristea du helburu. Lehen Andonik aipatu da, gure lana familiei zuzentzen dugu. Eta horregaitik izango dira ekitaldiak, tailerrak eta txutxutren irteerak jaialdiak erauten duen 3 egun hauetan. Mangamorek 5 gune izango ditu aurten. Aurtengo edizioak 5 gune izango ditu, gune gorria Morebieta 4. frontoian egongo da, gune berdea Zelaieta zentroan, gune morea Gaztetxokoaren sarreran, gune urdina Zelaieta parkean jarriko den karpan eta gune horia Zornotza Areta eta Herriko plaza artean egongo da. Megamax eta El Quinto Emperador youtuber ezagunak egongo dira Zornotzan gainera. Bi youtuber horrek gune gorrian egongo dira urriaren 15ean 12:00 aurrera. Aurreko edizioan 12.000 lagunek Zornotzara gerturatu ziren Mangamore jaialdiaz disfrutatzeko. Bada Zornotzako udalak aurten ere jendetza espero du. Gitxienez, espero errepikatzea azkenengo zenbakiak. Itzalitako 2 euskara izango dira. Urriaren 14an Jose Antonio Morselinek iaz EHUk argitatutako gidaren zetasunak emango ditu. Eta Jose Carlos Torrek eta Maitan Etxebarriak komiki eta ilustrazioa aurkeztuko dute. Hoi bezala, cosplay eta ASEAN Dance lehiaketak ere egongo dira. Edonlare, manga eta animeren jaialdiaren egitera osoa mangamore.eus atarian dago eskuragarri. Ani Erno, frantziar idazleak, jasoko du aurtengo literaturaren Nobel saria, memoria pertsonalaren sustraiak banatze prozesua eta mugatze kolektiboa azaleratzeko erakusten dituen ausardiagatik eta zorroztasun klinikoagatik.
Gaizka Izagirre Gaztezulo aldizkariko zuzendariak gaur eguerdiko magazinean estreinatu berri diren 4 telesail gomendatu dizkigu egun gutxitan ikaragarrizko arrakasta lortu dutenak The Bear, The Old Man, Dahmer eta Las Últimas de la Fila. Bueno, gaurkoan azken aldian estreinatu diren telesail batzuk gomendatuko dizkiguzu, gainera gehienak estreinatu bezain laster arrakasta handia lortu dutenak, horietako bat da The Bear. Zenolako historia kontatzen du Disney Plusen estreinatu berri den telesail honek? Bai, egia da badela ikusentzunezko barkatu nahiko berezi bat, batipat adi pixkat gastronomiaren mundua eta gustoko dezuen ontzat, nik uste badela gomendio nahiko aproposa. Konkretuki, goi sukaldaritzaren alorrean girotzen den telesaila da, bueno, behintzat hasierako premisa. Kontua da, munduko jatetxerik onenean lan egiten duen chef gazte batek, pixkat Michelin izar ospetsu izateko amets hori bazterrean utzi beharko duela, bere anaiak buruaz beste egin duelako. Kontua edo gakoa zein da, bere anaiak beste jatetxe bat zuela, Chicagon, jatetxe hori oso ziztrina, oso traketxa, eta, bueno, bere ametxetik erabat lentzen den jatetxea da, ez? Orduan, bueno, protagonistak, Carmi Bertzato, utzi beharko du, goi mailako sukaldaritza, eta, bere anaiak utzitako negozio horri ekin beharko dio. Zailtasunak zailtasun, bueno, kudeatu beharko du negozio kaotiko horren egunerokoa, eta aldi berean, bere anaiaren heriotzak suposatu duen kudeaketa emozionala, ez? Hori da gaia, baina telesaila teknikoki iruditu zait ikaragarria, eszeneratzea da nortasun handikoa, oso kaotikoa da nola planteatu dagoen telesaila zentzu guztietan, bai forma eta bai edukiari dagokionez, baina oso ondo transmititzen du, era honetako sukalde batean sortu daiteken kaos, estres eta urduritasun hori guztia, ez? Orduan, The Bear, Disney Plusen ikusgai daukazue, 8 atal dauzka, eta gainera atal batzuk, ze hau izaten da pixkat jendeari atzera botatzen nion kontu bat, iraupenarena, atal batzuk 30 minutu soilik irauten dute. Beraz, bueno, oso gomendio aproposa, eta zuzenean zalantzari gabe, bueno, hau eta aipatuko ditudan urrengoak, urteko honenen zerrendan sartuko nuken telesaila da lehenengoa. Top 4 horrekin jarraituta, The Old Man telesaila ere estreinatu berri da, plataforma berberan, Disney Plusen, eta gainera protagonista nahiko ezagun batekin, zer nabarmenduko zenuk telesail honi buruz? Bai, bueno, zuk esan dezun moduan, zalantzari gabe, lehenik eta bain protagonista Jeff Bridges, haundia. Bueno, niri The Big Lebowski pelikula bereziki gustatzen zaidana, nire pelikula kutxunetako bat, eta Jeff Bridgesen dena irenezten dut. Adi batipat, The Americans, Fargo, Homeland, apur bat, akziozko thrillerra, baina espioitza gustatzen zaizuen ontzat, oso telesaila proposa. The Old Man, Jeff Bridgesek gorpuzten du 72 urteko tipo bat, bere benetako adina, ziako agente hoia da, eta daramatza 30 urte, nortasun berri batean izkutatua estatu batuetan. Baina batean deskubritu egiten dute, eta hortik aurrera hasiko da iesaldi moduko bat, bueno, esan daiten bezala, akzioa, thrillerra eta suspense elementuak sartuko dira jokoan, eta niri oso entretenigarri iruditu zait, lehenengo 2 atalak magistralak dira, gerora maila hori ez da mantentzen, baina hala ere, telesail entretenigarria bat ikusi nahi baldin batzu, eta 80ko hamarkadako akziozko pelikulen kutsu hori duena, The Old Man beste proposamen oso gomendagarria, 7 atal kasu honetan dauzka. Horixe ere apuntatuta dagoeneko, eta beste bat ere, Dahmer izena duen telesaila, eta dagoeneko marka guztiak hautsi dituena Netflixen, zer du berezia izateko? Bueno, azteko daiko deigarria da, ze genero honetako proposamen batek horrelako markak haustea bada nobedadea, ze bueno, pixka true crime edo krimen ilun bat kokatzen da tramaren erdigunean, Milwaukeeko munstroa edo Jeffrey Dahmerren, bueno, serieko hiltzailearen bizitza ikaragarria kontatzen duen telesaila da, Ryan Murphy da zuzendaria, eta zalantzari gabe aurten Netflixek ekoiztu duen telesaila honenetarikoa. Urte guzti horietan zehar, munstronek, ze munstro hitza jarriko diote, egin zuen guztia astakeria hutsa da, eta ez naiz xehetasunetan murgilduko, ze agian ikusleak usatu egingo ditut, beraz, bueno, Netflixen daukazue Jeffrey Dahmer story, Dahmer, krimenak gustoko baldin baitu izue oso ilunak, nik uste gustatuko zaizuela telesaila hau.
Eta aipatu gabe utzi nahi ez duzuna ere bada Las últimas de la fila, komedia hunkigarria honakoa. Bai, kasu honetan, pixkat, Daniel Sánchez Arevalo gizonezkoa izan arren, sentsazio daukat, betaurreko morea jarri dituela eta sortu duela telesail fresko bat, telesail feminista bat, emakumeei eta emakumeentzat sortua, baina mundu guztiak gozatuko duzuena. Las últimas de la fila azken hilarakoak, izenburuak egiten dio referentzia, bosteko emakumezko talde honek, klasera juten zirenean azken filan esertzen zielako eta geroztik lagunak egin dira. Kontua da, urtero, bidaia bat antolatzen dutela bosten artean, eta aurten bidaia hori berezia izango da, edo ezberdina. Zergatik, horietako bati minbizia diagnostikatu diotelako. Orduan, bidaia hori irudietan daukazuen moduan, erabakitzen dute astea guztiak hilea rapatua duten bitartean. Eta hortik aurrera, pixkat aizpatasuna, feminismoa, empatia, lodifobia, ikustarazten duen telesail oso freskoa, oso dinamikoa, ikusterraza, 6 atal soili dauzka, Netflixen daukazu ikusgai, eta benetan gomendatzea izuet, nahi baldin bazue, asteburuan zerbaitola harina eta freskoa, eta igual gehiegi pentsatzeko ez den hoietakoa, Las de la última fila zalantzari gabe da gomendio oso aproposa. Gaurkoan musika zuzenean saioan Kurkuma taldea izango da protagonista Belezidorrean hor azken diskoarekin esku artean. Ez galdu saioa gaur gaueko 10:00 11.eusatarian eta 11 telebistan. Horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan ETS taldearen Abuela Maitea kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, horren besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian, astelehenera arte. Soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu abagunerik onena, aitortzeko besten aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezala, zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilunetan, zurekin amets egin dut, gaur gauean. Elduna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Zure begi urdinetan islatu dira nireak, mundu aldatzen ikusi dugu batera hainbeste urtetan. Baina orain ulertzen dut, betirako ez garela, abesti hau zuretzako da, Abuela Maitea. Elduna za